kontatuko dizue, hori, huelga bat egon zala berrizen oso potola izan zena, 1974an, eta garai hartan ja enpresa asko zegoen ja berrizena, Eibarretik etorritakoa gehienak, da hau enpresa precisamente esan Ermutik etorritakoa. Danak urten gendun huelgara, nire langile nintzen, eta 45 egun egon ginen. Aurretik esango dutena da, orduan sindikatu vertikala zebilela zegoenla, eta Comisiones Obreras Durangaldean sortu zen, eta euren lanagaitik, hor lan egin zuten, eta langileak batu ginen, danok ez gendun huelga egin, langile batzuk gelditu ziren aparte, baina gehienak. Orduan, gertatu zen, egunak aurrera joan ziren, eta huelgan segitzen gendun, eta enpresak egin zuena izan zen, guk egiten gendun lan Abilako enpresa bat entzat, Motor Iberika zen. Eta orduan, eurek egin zuten handik ekarri langileak. Abilatik ekarri zuten langilean, gure lana egiten, da guk kalean. Eta ze pasatzen zen, eurek jaten zuten, ez dakit nun egiten zuten lo, jaten etorten ziren orko taberna, Pedro Juan taberna da, eta gogoratzen du zenibe horre negoen, eta eurek gero joaten ziren tabernatik inderrera lanera, kaminotik. Eta hor kamino, 500 metro. Eta batzuk segitzen genuen eurei, bagizu, kristolako bronka montatzen genuen, eta izer euren kontra, ez? Eta handik egun batzuetara, detenidu egin gendu zen batzuk. Sei langile, egon ginen Durangoko kuartelean, Kapitan Hidalgo zan oso famatua, interrogatorioak eta hori, esan ezer gertatu jota hori ezkendun egin, baina, egon ginen. Eta, segitu zuen huelga, eta gogoratzen dut, egiten gendu zela, igual, hor goian, hor polideportiban goiko aldian, igual, konzentrazioak, egiten gendu zen, asambladak. Eta, ensegida guarra zauria enteratzen zen, handikoa puntan beste asamblada da. Eta, atzetik ebiltzen zen. Karo, ginen, hainbeste egunetan, gero, herria lagundu egiten zuen, ez?